Egunon, aurreko bideotan formula batez adierazita dagoen funtzio baten azterketa osoa nola egin ikasi genuen. Gaur ikasiko dugu nola egin azterketa osoa, baina kasu honetan zatika definitutako funtzio batena. Zatika definitutako funtzio hau sartu eremuaren bidez txertatu dugu eta hemen dago bere sartu eremuan idatzi genuen adierazpena eta hauxe da bere grafikoa. Grafikaren zati bat falta omen da, batetik aurrera ez delako ikusten zer gertatzen den. Zoom eginda agertzen da. Azterketaren lehenengo urratsa, definizio eremuaren kalkulua. Badirudi x bat denean funtzioa ez dela existitzen. Sartu eremuan f bat idatziko dugu, ea zer gertatzen den. Enter sakatuta, infinito erantzuna agertzen zaigu, horrek esan nahi du, ez dagoela definituta. Argi ikusten da x bat denean funtzioaren espresioa hauxe dela eta zatiketa ezin dela burutu. X-en gainontzeko balioetarako funtzioa definituta egongo da. 0 baino txikiago denean honen kalkulua egin daiteke eta bat ez diren balio guztietarako ere kalkulu hau lor daiteke. Beraz, definizio eremua R-ken bat izango da. Funtzioaren jarraitasuna aztertu nahi badugu, hasiera batean grafika begiratuko genuke. Grafikoki ematen du eten puntu bakarra x bat denean gertatzen dela. 0-ren inguruan zer gertatzen den ere azter daiteke. 0 punturako definituta dago? Bai, 0 denean 0 bider, eber 0 bat, 0 bider bat, 0 da. Orduan definituta badago. Alboko limiteak ematen du ere 0 izango direla. Dena den, hobeto zehazteko b limitea eta goi limitea kalkula daitezke. B limitea zen funtzioa gx funtzioarekin ari gara, gx-ena, eta 0-ren inguruan. Hau da, ezkerraldeko limitea kalkulatzen ari gara. Erantzuna enter sakatuta 0 da. Eta eskumaldeko limitea aztertzeko goi limitea agindu erabiliko dugu. Goi limitea, hemen dago komandoa, gx funtzioarena, eta zein puntuaren inguruan 0 punturako. Enter eta baita 0 da. Beraz, funtzioa jarraitua da 0 puntuan. Deribagarritasuna. Deribagarritasuna aztertzeko egin dezakegun honena da deribatu funtzioa adieraztea. G-ren deribatua, G-len x, grafikoki hauxe da. Erreparatzen badugu, hasiera batean negatiboa da, honetaraino, eta hortik aurrera positiboa da. Eta zer gertatzen da 0 puntuan? Ezkerraldetik joera hau daukala, eta eskumaldetik beste joera hau daukala. Berez, 0 puntuan ez da deribagarria izango. Eta bat denerako ez zegoen definituta, orduan ez da jarraitua, ez da deribagarria ere. Geroxeago, oso balio negatiboak hartzetik 0 hartzera hurbiltzen da, eta ondoren balio positiboak hartuko ditu. Deribatu funtzio honek informazioa handia ematen digu gx-en aldakuntzari buruz. Geroxeago zehaztuko dugu informazio guzti hori. Eta lehenengo atalarekin bukatzeko esango dugu funtzio hau ez dela periodikoa. Bigarren atala, limiteak aztertuko ditugu eta horri esker jakingo dugu adar infinituak edo asintotarik dagoen ala ez. Asintotarik dagoena ez aztertzea da joerak grafikoki antzemateko modurik errazena. Horretarako sartu eremuan asintota aginda idazten hasiko gara eta gx funtzioarekin ari garela adieraziko dugu. Enter eta hor agertzen dira asintotak. Horizontal bat agertu zaigu, zeiar bat ere agertu da. Baina
zer gertatzen da? X bat denean ere ematen du asinto vertikal bat egon behar dela, eta hori hemen ez da agertzen. Eskuz idatzi beharko dugu. Zergatik ez den agertzen, ez dakit, izan daiteke programaren akats bat. Eskumako botoia bere gainean, eta berde kolorea aukeratuko dugu bestekin bat egiteko, estiloaren marretenarena ingo dugu. Lodiagoa, hor daukagu. Deribatu funtzioa momentuz ez dugu behar, beraz eskutatuko dugu. Orduan, 3 asintuta daukagu. Bat horizontala, beste bat zeiarra eta hirugarrena vertikala. Horizontala, zeiarra eta vertikala. Berez, funtzioaren joerak aztertzeko 1, 2, 3 eta 4 limite aztertu beharko genituzke. Analitikoki, lehenengo limitea. Limitea, hemen daukagu, gx funtzioarena, xen balioak gero eta negatiboagoa direnean. Eta hori horrela direziko dugu. Minus infinitora xen balioak, minus infinitora doazenean. Enter, 0 da. Ikusten dugu funtzioaren balioa 0 hurbiltzen direla, kasu honetan balio negatiboetatik. Beste limite bat. X oso handia denean, nora jotzen du funtzioak? Limitea. Gx funtzioarena, gx. Eta xen balioak plus infinitora entzun doazenean. Enter, eta hor daukagu, infinitoa da, horixe da. Dena den, asintota zeiarra daukagula ziurtatzeko, limite hori lortuta gero, beste limite batzuk, beste urrats batzu eman beharko genituzke. Beste 2 urrats hain zuzen ere. Limitea. Kasu honetan, fx zati x funtzioarena, xen balioak infinitorantz doazenean, enter sakatuta emaitza da 1. Horrek esan nahi du, asintota zeiarra egotekotan, bere malda 1 izango dela. Eta hirugarren urratsa, limitea, gx ken mx funtzioarena, gx ken m bat denez, 1 bider x funtzioarena. Eta xen balioak eta handiagoak direnean, infinitora doanean, enter, eta 2 da. Orduan, m1, n2 funtzio zeiarra zera da, 1x gehi 2. Hemen aurretik, lehentxeago lortu dugun bezalaxe. Eta joerekin amaitzeko azkenik, 1 zenbakiaren inguruan funtzioaren joera aztertu beharko genuke. Horretarako, funtzioaren ezkerraldeko limitea eta eskuinaldeko limitea lortu beharko genuke. Berez, aginduak dira b limitea eta goi limitea. Analitikoki, b limitea zein funtzioarena, gx funtzioarena, eta zein balioaren inguruan, kasu honetan esan dugu 1 balioaren inguruan. Enter ematen dugu, eta minus infinito da grafikoki ikusten dugun bezalaxe. Eta goi limitea, zein funtzioarena, gx funtzioarena, eta 1 zenbakiaren edo balioaren inguruan. Enter eta infinitoa da grafikoki ikusten den bezala.